Bueno, orain aurkeztuko dizuet bideo hau, aste santuko problemak ebazten jakiteko. Alde batetik erabili dezakezue bai zuek egindako problemak zuzentzeko edo egiten laguntzeko. Nik erabiliko nuke bigarren aukerarako, baina bakoitzak aukera dezake, ados? Hasiko gara lehenengo problemarekin. Lehenengo problemak esaten du, areto batean 825 neska daude. 539 neska gehiago daude mutilak baino. Eta galdera da ea zenbat mutil daude areto horretan, bale? Beraz, zeri buruz hitz egiten du istorioak? Utzi minutu bat eta pentsatu. Bale? Ematen diozue pauseri bideoari eta pentsatzen duzue. Bigarren galdera. Zer da jakin behar duguna? Hau da, zer da galdetzen digutena? Galdetzen digutena da ea zenbat mutil. Mutilak jakin nahi dute. Gero, zer dago? Mutil edo neska gehiago? Nortzuk daude gehiago? Bale? Pentsatu orain hau, nik galdetu badut mutilak edo neska gehiago baldin badaude, barrak horrela izan daitezke, N honek esan nahi du neskak eta M mutilak. Horrela berdinak izan daitezke, pentsatu pizka baten. Ematen diozue pauseri eta pentsatu. Horrela ez bada, nola konpondu dezakezu barrak? Zein da luzeagoa, neskarena edo mutilarena? Horretarako pentsatu behar duzue berriro irakurri bai. Areto batean 825 neska daude eta 539 neska gehiago daude, bale? Orduan, nola konpondu dezakezu barrak? Begira, nik horrela egin dut, neskak. Gorrizka hauek luzeagoak bai, gehiago, neska gehiago daudela esaten duelako. Orain horretan fijatuko gara, ados? Datuak azpimarratu behar ditugu eta orain pentsatu. Non jarri behar dugu 825 hori? Non? Zein barratan? Neskena, ez da esaten duelako 825 neska dagoelako. Eta non jarri behar dugu? 539 neska gehiago dagoela? Non? Basatitzu honetan, ez da? Zesaten digu neskak gehiago direla. Hau da, ez digu esaten zenbat mutil dauden, hori da guk jakin beharrekoa. Horregatik, orain azpimarratzen dugu, zer da galdetzen digutena? Galdetzen digutena da ea zenbat mutil dauden, beraz, kantitate hau, kopuru hau ezin dugu hemen behan jarri. Hori da mutilena. Hori da ea non jarri behar dugun gure galderikurra. Hemen behan, galdetzen digutelako ea zenbat mutil dauden. Ados, hau ikusita, orain, hasiko gara aztertzen galdera hori erantzuteko, bale? Nik datu hau ditut, nola jakin dezaket orduan zenbat mutil dauden? Nik bi datu hauek ezagutzen baditut, bai? Fijatu zaitezte, nesken kopurua osoa dakit, esaten didate zatitxu bat dela desberdina, eta orduan, nik guztira badakit, nesken kopuru guztia badakit, eta zatitxu bat badakit, nola lortu dezaket beste zatia? Gogora ezazue, guztira eta zati bat badaukat, kenketa bat da bai? Guztiari kendu beharko diot zatitxu hori, eta honek zer ematen digu? Begira, 286 mutil daudela, ados? Bai? Orain konprobatu behar dugu ea erantzun dugun galdera, bale? Erantzun dugu galdera? Areto batean neska hauek daude, eta neska hauek gehiago daude mutila baino. Beraz, zenbat mutil daude? Tarara mutil erantzun dugu? Bai, ez da, orduan listo. Oso ondo. Orain, bagoaz, bigarren problemara, bale?
Begira, sukaldari batek 236 arrautza prestatu ditu goizean, eta gauean 175. Orduan, galdera da ea zenbat arrautza prestatu dituen guztira, bale? Zeri buruz hitz egiten du istorioak? Ba orain, pauseri emon eta pentsatu. Istorioak hitz egiten du sukaldari batek egin dituela arrautza batzu goizean eta gauean ere bai, bale? Zer da jakin bar duguna? Ba hor daukagu azpimarratuta, zenbat arrautza prestatu dituen guztira, bale? Gero, nor edo nortzuk dira protagonistak? Nor da gure protagonista hemen? Ba begira, hemen daukagu, sukaldaria da gure protagonista, horregatik hemen eseak daude, bai? Sukaldaria delako. Eta orain aztertuko dugu problema. Zenbat arrautza egin ditu goizean? Ba goizean azpimarratuta daukagu, 236 egin ditu goizean. Eta gauean, gauean beste kopuru hau egin ditu, bale? Orduan, barrak horrela izan daitezke, edo horrela, gauza berdina da, bai? Honek esan nahi du berdina direla, kopuru berdina egin dute. Ala ez, pentsatu pizka baten. Eta ez, aztertuko duzuen nola arrautza kantitate desberdina egin duen, beraz ezin dira berdinak izan, bai? Nola konpondu ditzakezu barrak? Pentsatu zein den luzeagoa, hemen, beitu. Bata luzeagoa da eta bestea laburragoa, baina zein da zein? Ba hori da fijatuko garena, begira. Zenbakia handia bada, barra luzeagoa izango da, eta zenbakia txikiagoa bada, ba hemen, bai? Non jarri bar dugu bakoitza? Hori badakigu. Eta gero galdetzen digute, ea zenbat dauden guztira, ezta? Non kokatu behar dugu orduan gure galderikurra? Ba hemen, guztira galdetzen badigute, esan nahi du, zati bat, gehi beste zati bat, ezta? Eta hemen aztertu dugu, begira esazue. Batuketa bat da, bai? Eta hor daukagu batuketa eginda. Nola jakin dezakegu, hori eginda, batuketak eginda, baietz. Eta nik, zati bat, zenbat den badakit, beste zatia ere bai, ba guztira, esan duguna, batuketa bat egitea, zati bat ezagutzen dut, beste zatia ezagutzen dut, eta jakin nahi dut, ea zenbat arrautza egin dituen guztira, hemen daukagu galdera, bai? Orduan, nik hau ikusita, erantzun dut galderari? Zuek pentsatu, bai edo ez? Zenbat arrautza prestatu dituen guztira egun osoan zehar erantzun dugu? Bueno, pentsatu. Ados? Orain bagoaz hurrengo problemara, 3. problemara. Hemen daukagu. Kasa batean 9 errotuladore daude. Eta gero esaten digu, 3 aldiz arkatz gehiago dago, bale? Errotuladore baino, 3 aldiz arkatz gehiago. Eta orduan bere galdera da, ea zenbat arkatz dauden. Zeri buruz doa istorioak? Zeri buruz doa? Ba bueno, eman pauseri eta pentsatu. Ba 9 errotuladore daudela kasa batean, eta esaten digute 3 aldiz arkatz gehiago dagoela, bale? Errotuladoreak baino. Eta gero galdetzen digute orduan, ea zenbat arkatz dauden. Nork hartzen du parte? Ba parte hartzen dute nortzuk. Errotulagailuak eta arkatzak. Bale? Barrak berdinak izan daitezke? Nik errotulagailu berdinak ditut arkatzak bezalakoak, ala ez? Horrela ez bada, zer egin dezakegu barrak konpontzeko? Pentsatu, zer dago gehiago? Errotulagailuak edo arkatzak? Ba berriro irakurtzen dugu, eman pauseri eta berriro irakurtzen dugu gure problema. 9 errotuladore daude eta 3 aldiz arkatz gehiago. Bale?
Beraz, errotulagailuak hoiek dira, baina arkatzak esaten digu 3 aldiz, gehiago bai, 3 aldiz, 1, 2 eta 3. Beraz, hori jakinda, jakin dezakegu zenbat errotulagailu dauden orduan? Bai, noski, badakigu, ezta? Errotulagailuak 9 dira, eta arkatzak, begira, 9 errotuladore. Hor jarriko dugu orduan, ezta, zenbat errotulagailu dauden. Eta orduan, jakin dezakegu zenbat arkatz dauden guk errotuladoreak badakizkigu? 3 jarri beharko dut hemen? 3? Ez. 3 aldiz esaten du, 3 aldiz errotulagailuak, bai, 3 alditan. Beraz, pentsatu honetan, gauza bat errepikatzen denean, bai, fijatu hemen, errepikatzen da zenbaki berdina, gauza berdina. Ze gertatzen da orduan? 3 aldiz errepikatzen dela zer? Ze zenbaki? 9, horregatik da 3 bider 9. 3 multzo bider multzo bakoitzak 9 zenbakia. Eta zenbat da 3 bider 9? 27. 27 zer? Txokolatina? Ez da pentsatu ere, 27 zer? Begira, 3 aldiz 9 zenbakia, zer da? 3 aldiz arkatzak. Beraz, erantzun dugu zenbat arkatz dauden kasan? Bai horize, zenbat arkatz daude? 27 eta zelan jakin dugu? 3 aldiz errotulagailuak biderkatzen.